Goizeko ordua eta bost gutxi, 3-2 irabazi dio Belgikak Senegali eta pronostikoak bete ditu munduko txapelketako, gizonezkoen futboleko munduko txapelketako, final amaseirenetako norgehiagokan, hala ere gorriak ikusi behar izan ditu Rudi Garziaren taldeak, baina azkenerako partida aurrera ateratzea lortu du. Lumen Fielden, Sitelen jokatu da norgehiagoka estatu batuetan, gogora ezagun batetik Belgikak multzoen faseko azken norgehiagoka 1-5 irabazi ziola Zelanda berriari, eta Senegalek berriz 5-0 menderatu zuen Irak, beraz, bi taldeak gol asko sartuta iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta horiek horrela, Rudi Garziak eta Pape Ziuk honako 11 hauen aldeko apustua egin dute, batetik Belgika 4-2 bateko sistemarekin irten da, Kurtua izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Kastaine jokatu eskuinetik, De Kuiperrek ezkerretik, Zite eta Mexel izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri Bikoitza Tielemans kapitainak eta Banakenek osatu dute, erdi puntan Kevin De Bruyne izan da, eskuinetik Trossarre jokatu du, ezkerretik Dokuk eta puntan Deketelare izan da. Senegale berriz 4-3-ko sistema ezarri du, Diu izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Diatak jokatu du eskuinetik, Jacobsek ezkerretik, Niakate eta Pateziz izan dira atzealdearen erdialdean, Idrissa Gueye kapitainak jokatu du euskarri moduan, Diarra eta Pape Gueye izan ditu laguntzaile zelai erdian, eta goian Ndiaye jokatu du eskuinetik, Manek ezkerretik eta Ismaila Sarr izan da jokalaririk aurreratuena. Hector Martínez Hondurasekoa izan da epailea, Patxeko Lariosek lagundu dio barrean, eta partida hasieratik Senegalek erakutsi du jokoaren kontrola izan nahi zuela, ez? Batez ere zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera ikusi dugu baloia ukitzen, Belgika apur bat Senegalek egiten zuen hori edo begira, ez? Nabaritu lehenengo minutu horietan, baina argi zegoen, Ismaila Sarrek 13. minutuan ja partidako lehen aukera garbia eduki du, oso sartuta ikusi dugu partidan Ismaila Sarr, partida bikaina jokatu du, naiz eta azkenerako Senegalek ez duen sailkatzerik izan, horreiagoka bikaina jokatu du Sarrek, leku guztietan ikusi dugu, naiz eta pur bat Senegaleko erreferentzia nagusia zen, oro hartzelai guztitik mugitzen ikusi dugu, eta hori izan da, ez? Behar bada Senegalek lehen minutuetan eta lehenengo zatian hain ongi jokatzearen gakoetako bat, jokalari guztiak mugitu egin direla, jokalari guztiak alde guztietan egon direla, eta hori funtsezkoa izan da Senegalgo selekzioarentzat, eta 25. minutuan iritsi da zuzen ere, lehenengo errematea Ismaila Sarri zutoinera joan zaio, oraingoan ere Senegaleko aurrelaria amesgaizto bilakatu da, oraindik ere behar bada Belgikako jokalariak Ismaila Sarr buruan dutela dira, leku guztietatik agertu baita une guztietan, eta ondoren aldaratzean Habib Diarrak egin du norgehiagokako lehen gola, merezi zuen Senegalek lehen gol hori, Belgika lo ikusi dugu, ez da ongi zela iratu Rudi Garziaren taldea, baloia mugitzerako garaian ere manso, motel ikusi ditugu, eta hori Senegalek baliatu du, bai baloiak berreskuratzerako garaian, eta baita ondoren ere erasoan mine egiterako garaian, gainera zelai erdiko jokalariak ere dezente aurreratuak zeuden, presio eraginkorra egin du Senegalek, eta horren ondorioz iritsi da partidako lehen gola, lehen zatian ez da gauza gehiago hori gertatu, Senegalek partida dominatzen jarraitu du, Belgikak zenbaitetan baloi asko galdu ditu, erabat ondoratuta geratu da Belgika lehen gol honekin, eta egin batean esan daiteke zortea izan duela Rudi Garziaren taldeak emaitza honekin iritsi direla lehen zatiaren amaierara, erabat nagusi zen. Hori horrela izan da, atxeden aldian aldaketa bat edo beste egin beharra zeukan, batetik erasoan Kamutx ari zen, ez Doku, ez Trossard, ez ziren agertzen ari, ziren
euren mugimenduak, euren deabrukeriak egiten ari, ez zituzten zuloak bilatzen, ez zuten baloia bizi mugitzen. Kevin De Bruynen eragina ere oso urria izan da norgehiagoka osoan zehar, eta horregatik deketela ere lehen zatian apenas ikusi dugun jokalariaren ordez Romelu Lukaku atera du, eta honek bai aldatu du norgehiagoka. Hala ere kostatu zaio Belgikari norgehiagoka aldatzea, bigarren zatian ere lehen zatian bezala dominatu egin baitu nabarmen Senegalek, hor hainbat baloi ukituz atzetik ateraz, eta Belgika ezinean, non kokatu, non min egin, etzekiela zegoen zelaian erabat deseroso kokatuta, eta hori 51. minutuan pasea ikusgarria, benetan, Niakatek sartu duen pasea ikusgarria izan da, benetan diot, ikusgarria izan da Niakateren pasea, Ismail Assarrek kontrola egin eta gola egin duen. Horixe bakarrik falta zitzaion Ismail Assarri egiten ari zen norgehiagoka borobiltzeko, eta Aranon huts eta bikoa egin duen, eta horrek oso ondoratuta. 56. minutuan Doku eta De Bruyne kendu ditu, eta jada mundu guztia pentsatzen zuen, eta neu barne, Rudi Garcia zertan ari da, Doku eta Kevin De Bruyne huts eta bi galtzen ari zarenean, taldearen zatuneri kritikoenean, gerora gertatu dena jada historiarako, igaro da. Hortikan aurrera, bigarren gol horretatik aurrera, esan daiteke Belgika jokatzen hasi dela. Hau da, lehen zatian bai izan du zenbaitetan baloiaren jabetza, baina ez du eraginkortasuni lortu. Bigarrenean jada, bigarren gol horren ondoren berpiztu egin da, esan du, hemen oraindik ere aukerak badaude, eta aukera horiek baliatu beharra dauzkagu, eta baloia hobeto mugitzen hasi da, Trossardi ere baloi gehiago iritsi zaizkio, Luke Bakio askotan agertu da, esango nuke Doku baino gehiago, eta Moreirak ere izan du eraginik, Moreiraren irteerak, ezkerralde horretan kokatu da, ikusi dugu izkin egiten, nortasunarekin, eta zenbaitetan atera zaio. Baina Belgika ikusten zen jada beste bat zela, Senegal pixkanaka atzean sartzen ari zen, eta, hala ere ez genuen fin ikusten, eta ez zirudien ez da ere, egin dituen aldaketekin, Belgika partidari buelta ematea edo partidan sartzea ere lortuko zuenik, baina baloia borobila da, futbolean 11-11-aren aurka aritzen dira, 80 minutu dira arauzkoak, eta Aranon 86. minutuan erdiraketa bikaina ipini du Menierrek, eta Romelu Lukakuk ezker oinarekin maisuki gainditu du Senegaleko atea, eta ondorioz aldeak murriztu ditu, 1 eta 2, egia esan funtsezkoa izan da Belgikarentzat gol hau, izan ere gol horrek ondoratuta utzi du Senegal, Belgikari berriz auspoa eman dio, eta 89. minutuan Trossardek area ertze ingurutik erdikaldetik egindako erdiraketan oso, baina benetan gaizki irten da dio atezaina, eta horren ondorioz Tielemansek hori baliatuta buruz errematatu eta partidako bigarren gola erdietsi du. Egia esan inor gutxik espero zuen, Senegalek oso partida ona jokatu du, arauzko 80 minutu bikain jokatu ditu, baina 85 minutu esango dugu, baina 86. jasotako gol horrek, eta hor ikusten da huts eta bikoa zeinen engainagarria den futbolean, 1 eta 2 hori jaso ondoren erabat besoa jaitsi dituzte, Belgika berriz gora etorri da, sinetsi egin dute Europakoek, eta horren ondorioz bina berdindu dute. Luzapenera iritsi dira, inondik inora ez zuen espero hau Senegalek, gainera Sadio Mane, Jacobs, jokalari garrantzitsuak oro har min hartuta, eta erabat ezinean ziren, eta esan hor, lehen zatia bai talde batek eta bai besteak elkarrekiko errespetu handia erakutsi dute, oso jokalari gutxi ikusi ditugu hegaletatik izkin egiten eta arriskua sortu nahian, gehiago baloia ukitzearen alde egin dute, hor jokalari bat gehiago sartu zela erditikan, eta baloia alik eta jokalari gehienekin atzetik ateratzeko asmoarekin,
eta ongi irten zaie, batean, Belgika izan da behar bada nagusiago, une horretan Senegalera bat ondoratuta, esan dugu behin eta berriz ondoratuta zegoen Afrikako selekzioa, bigarren gol horrek oso ukituta utzi du eta hori Belgikak baliatu du, eta bigarren zatian ere dena penaltietara joango zela zirudienean, ara non erdiraketa baten ondoren kamarak Tielemans zapaldu duen, Tielemans partidako bigarren gola egiteko zorian zen, hor ongi kokatuta baitzegoen, baina zapaldu egin dio kamarak, ondorioz epaiak hasieran ez, baina ondoren barrean begiratu eta penaltia adierazi du Tielemansek odol hotzez oso hotzarekin maisuki jaurti eta erdietsi du hirugarren gola, eta azaldu ezin litekeen kanporaketa horietakoa izan da gaurkoan Belgikak eta Senegalek elkarren aurka jokatu dutena. Senegal oso ongi hasi da, Senegalek partida bikaina jokatu du oro har eta meritua eman behar zaio eta aipatu behar da hori, baina futbolean 80 minutu egon behar izaten da, partidan fokua jarrita, akats txikiena ere aurkariek ez dute barkatzen eta hori gertatu zaio gaur Senegali, naiz eta partidak borobila egin, azken minutu horietan zehaztasuna falta izan zaio, partida kontrolpean edukitzea eta hori Belgikak baliatu egin du. Meritua baita ere noski Rudi Garziari, zenbaitek esango zuten zer ari dukau Doku eta Kevin De Bruyne une berean kentzen begira. Askotan entrenatzailea zerbaitegatik dira, entrenatzaile zerbaitegatik daude hor, eta beste batzuk hemen gaude, eta gaurkoan hori ikusi da zergatik handenez. Bikaina txalotzeko modukoa Rudi Garziak eduki duen ausardia eta pozgarria baita ere ongi atera zaiola, estrategia hori, horren ondorioz, Doku eta Kevin De Bruyne une berean aldatzearen ondorioz, urrengo norgehiagokan jada final 8 izango direnetan, berriro ere hasieratik jartzeko aukera izango baitu bai Kevin De Bruyne eta baita Doku ere, eta gainera behar bada freskoago ere iritsiko dira zenbait aurkari baino, eta hori ere interesgarria izango da ikusteko. Senegalen inguruan zer esan, azken partidean erakustaldia eman zuten, oro har beti munduko kopan badakigu edozein irabazteko gai den selekzioa dela, oraingoan ere final 16etan belarrondokoa jasota joan behar izango du etxera, baina burua ongi goian dutela uste dute joango direla Afrikakoak. Hauxe beraz, esan beharrekoa, gogoratu, Belgikak 3, Senegalek 2 zitelen.